jaso genuen WhatsApp baten bidez amatxu baten kezka, egon zela astelenean parkean eta bat batean betiko gizon bat ezagutzen duguna eta arazoak dituena umeekin eta bere sexualitatearekin jarri zen alboko bankoan ukutzen eta bueno, masturbatzen zuzenean atera zuen zakila eta umeen aurrean hori egin zuen. Ama batek deitu zuen municipalak eta udaltzaingoa eta hauek esan zioten ez zela bere kompetentzia. Orduan ama honek bere amorru bizian joan zen ertzaintzaren gana eta salaketa jarri zuen berez. Hori ertzaintzara iritsi zen, salaketa jarri zuen eta urrengo baten berriz ere salaketa jarri beharko zela horrelakorik gertatzekotan. Baina erantzuna ziurra eski ez zela nabarituko, azken finean adineko gizona zela. Eta orduan ziurra eski gonbidatu parketik jutea eta hor geratuko zela. Eta orduan ama guztiek eta guraso guztiek amorru bizian jarri eta pentsau genuen hau nolabait salatu behar zela eta herriari indarra emon egin behar dutenak ez dutena egiten herriak egingo dauela. Eta orduan Naiarako mugimendu feministarekin jarri ginen kontaktuan. Eros eta gehiago garela, indarra daukagula eta garrantzitsua dela hori kontuan hartzea eta hemen gaudela altzatzeko. Eta horren arira, orain azaroako 25 eskinan bueltan dugula, igandean dauden ekitaldi eta parte hartzea gonbidatzen zaituztegu. Laudion bereziki amagoiari egingo zaio omenaldia eta daukagun indarra aprobetxatuz danakan egongo garela eta gora borroka feminista. Gora.